Ainara barkatu berandu iritsi naiz. Zer modu, segun ongi? Oso, ondo primera. Ze leku polita. Non gaude, zuk esan? Bedoña auzoan. Bedoña auzoan, Arrasaten. Hori da. Eta zer egiten du Ainarak hemen? Bueno, nik itxen dut gozogintza eta okintza gluten gabe. Irrika gluten free bakery. Hori da. Noiz ireki zenuen hori, noiz pentsatu zenuen, benga, horrelako bat egin behar dut. Orain dela 4 urte ireki neuan eta orain dela 6 urte diagnostikatu zotzen nire semeai eta niri, zeliakoa ginela eta arrez gero holaxen hasi zan. Zer nolako produktuak egiten dituzue? Bueno, nik itxen dut produktuak osasuntsuak, gluten gabe eta gero saiatzen naiz bai abanikoa zabaltzen eta jente askori esne gabe, aukera behintzat eman hori esne gabe eta arrautza gabe, veganoak ere egiten ditut. Eta konturatzen zara gaur egun jendek zenbat eskatzen horrela gluten gabeta? Nik uste dut gerotak gehiago. Zer da moda edo ez da moda? Izan daiteke moda, baina nik ezagutzen duten pertsonak behintzat zeliakoa dira, o intoleranteak, o bai. Ordun eta gehiago aldago intolerantzia, Bai, porque azkenian janaria gero eta prozesatuago dago, orduan, karo, esteak mindu iten dira. Zuk egiten duzuna da osasuntsu diren gauzak, produktuak. Hori gauza erra da. Bai. Haizuta, non egiten dituzu? Hemen etxean, baserrian? Bai, Errastiko baserrian. Errastiko baserrian. Erakutsiko dezuna de baserria eta nola egiten dituzun? Nondik joango gara? Hortik, bagoazen. Venga, bagoazen. Bueno, Ainara, iritsi gara baserrira. Zer leku politia lan iteko, Haizu, zer prestatuko diazu? Zerbait berezia, seguro? Bai, ingo izoskiak almendraskuak. Seguna. Goxotasun hori emateko irabiliko platanua. Bai. Gero esne vegetala erabiltzen dut nik pixkate kremoso geratzeko. Eta gero almendra erabiliko. Gero ben ikustu txokolatea doz. Hori da, bai, gero horrek erabiliko dekoratzeko. Masa txiki bat bezala egiteko edo, ez da? Bueno, ja zatitu dau, krematxe pixkatin dau, eta oin botakotza almendra. Almendra. Iaraka da. Bai. Bueno, botakotzat esne pixkat. Eta ontxe ingo nahi zengoa molde eta pasauko. Bale. Kongelatu eta gero kongelatu ostean, bainatzen da txokolatetan, o txokolate gabe, Zenbat denboran utzi duzu hor? Gau batekin nahikoa. Eta ingo nahi zengoa sartu. Dena. Zenbat txokolatea. Zein probatuko dut? Bat probatu barko dut. Zu nahi desuna. Ze bebida da. Zeuna dago. Ze Mikel, gozua. Eta gero hemen inditxut bai, fruitu gorriarenak, honek dia berdinak, almendraskoak, eta honek dia fruitu gorriarenak. Eta honek dia poloak. Betiko poloak? Hori da. Eta izozkiak bakarrik ez? Ez. Beste gauza batzuk ere egiten dituzue. Hori da, bai. Erakutsi beharko diazu, zer, bai. Zer da Ainara, zinbat gauza? Bai. Gauza da tarta bat. Hori da, boniatozko tarta, fruitu gorriekin, gero hor dakazu ogia, etxekoa, bageta, eta trigo sarrazen 100. Gero hemen dakazue irrikak, honek irrikak deitzen da. Horregatik deitzen dizu irrikazek ere. Hori da. Donuz bezalako antzeko bat. Bat gomendatu niri probatzeko. Bale. Etzen gustatzen niri probatzea da. Zein probatuko dut? Adibidez, hauxe, marrubiarena. Hauxe, marrubiarena. Zuk niri horrelako gauzak opari dizkidazu, eta ni zuretzako beste gauza badakat. Ainara jakin ezazu. Bai, lortu duzura nire kalitatezko seilua. Eskerrik asko. Non jarriko dugu? Batean ikuniko?